Ikasturte honen hasiera, ezbairik gabe, herrialde katalanetara begira hasi dugu Euskal Herritarrok. Kataluniako independentziaren aldeko prozesu herritarrak egungo eszenatoki politikoan sekulako astindua eragin du, baita Euskal Herrian ere. Hego Euskal Herriko hainbat herri eta auzoetako gazteok ere bide horri babesa erakutsi eta Euskal Herrian ireki beharreko prozesu independentista aldarrikatu genuen baimenik ez aske izateko dinamikarekin. Inoiz, inork ez du baimenik eskatu aske izateko, eta ez gara gu ere baimena eskatzen hasiko. Argi mintzatu ginen arrasaten egindako agerraldian, eta geroztik hainbat ekimen burutu genituen herri eta auzoetan. 1978ko erregimena diktadura frankistaren oinordekoa da. Erregimen frankistarekin hautzi ordez, beronen legitimitatea onartu eta 40 urteetako sarraski eta ukazioaren jarraipena izan zen trantsizio deituriko erreforma. Erreforma horrek autodeterminazio eskubidaren ukazioa, autonomia bidezko banaketa administratiboa, amnesia historikoa, impunitate politiko eta legala, eta kargu frankisten garbiketa izan zuen oinarri. Erreforma hori galarazteko saiakera bakarra nazio askapen mugimenduetatik eta ezker iraultzailetik etorri zen, beste espektro politiko gehienak erreformaren sostengatzaile izanik. Orduan bezala, egun ere Espainiar erregimena demokratizatzea ezinezkoa da, proiektu politiko gizan oinarrian ukazioa eta inposizioa duelako. Espainian ez dago erreforma posiblerik, haustura da modu bakarra. Independentzia da demokratizaziorako eta aldaketa sozialerako aukera bakarra. Demokraziak ez badu independentzia ekartzen, independentziak ekarriko du demokrazia. 78ko inposizioaren bidez, herri gizan gure erabaki propioak hartzea galarazi eta proiektu politiko-ekonomiko oso bat inposatu ziguten. Horrek, ondorio lasgarriak eragin dizkie herri sektorei, hauek baitira espolio horren galtzaileak. Gazteon artean antzeman ditzakegu proiektu horren ondorioak. Krisian izkoitz baten ostean, berrindartuta atera nahi da erregimen espainiarra. Koroa berrindartuta, bipartidismoaren krisia egonkortuta. Autonomia sistemaren krisiak suposatzen dio arriskurik handiena Espainiako erregimenari. Baina ez soilik politikoki, bere egitura eta konfigurazio sozioekonomikoa mantentzeko ere. Herrialde katalanak eta Hego Euskal Herriko marko juridiko legal berdinaren menpe egonik, autodeterminazio eskubideren gauzapenak eta honen bueltan eman daitezken agertoki ezberdinek Euskal Herriaren independentzia baldintzatuko dute. Hausturaren beharra inoiz baino beharrezkoagoa eta argiago geratu den honetan, bada ordea berriz ere erreformaren erreformaz iruzurra egin nahi duenik ere. Asko izan dira errepresioaren inguruko salaketa orokorra eta autodeterminazio eskubidaren inguruko babes abstraktua egin dutenak, baita gazte mailan ere. PPek, PSOek eta Ciudadanosek euren arpegirik fasistena erakutsi dute berriz ere. Erreferendumean bozkatzen zeuden herritarrak erasotuz, eta ostean, 155. artikulua aplikatuz ustezko konstituzioaren babespean. Hauen eskutik etorri daiteken erreforma konstituzionala, atzera pausu bat baino ez da izango Euskal Herriarentzat. Aurpegirik atzerako eta inposatzaileena errepresentatzen dute, autodeterminazio eskubidea. Bestalde, eskuin muturra soinetik areta eta uniformeak kendu eta impunitate osoz kaleratera da. Gobernua, polizia eta hainbat komunikabideren babespean, gorrotoaren eta frankismoaren gorazarrea egiteko inongo oztoporik gabe ibili dira kaleetan barrena. Independentziak, erregimen postfrankistaren oinarriak astinduarazi ditzakelakoan, eraso errepresiboek autonomien ustutzea eta alderdi independentisten ilegalizazioaren mamua aireratu du. Euskal Herrian, 11 ekimen izan dira demokraziaren eta erabakitzeko eskubidearen alde. Baita Kataluniak jasandako eraso errepresiboen aurka egindako kaserolada eta mobilizazioak ere. Beste batzuk ordea, betiko lepotik burua. PNVek beste behin ambiguotasunaren jokoan Euskal Herriari iruzurra sartu nahi izan dio. Inongo lotzarik gabe, gure herriaren askatasun grina saltzeko ederki luzatu die eskua Espainiar fasistei. Isilpean eta diskrezioz, Kataluniako herriaren hitza aintzat hartu ez eta Espainiar batasunaren bitartekari bilakatu da PNV. Ezbairik gabe, Iñigo Urkullu Espainiaren delegatu zintzoa dugu. Ordua da Kataluniako herriari begira egotetik Euskal Herria independentziara eramango duen bidea martxan jartzea. Beraiekin batera independentziaren egunean jarria dugu begirada. Herriak hitz egin du eta gobernuari herriaren hitza errespetatzea dagokio. Atzera pausurik ez. Ondo antolatutako herri baten aurrean aurkitzen gara. Ez dugu zalantzarik helburu handiak lortuko dituztela. Eta hor, dudarik gabe, Euskal Herriko gazteok bidelagun izango gaituzte. Euskal Herrian,
Gure bide propioari ekin ahal izateko, ezinbestekoa izango da erabakitzeko eskubide aldarrikatzetik, autodeterminazio eskubidea gauzatu ahal izateko urrats erabakigarriak ematen hastea. Burujabetzaren aldeko olatu bat martxan jarri behar dugu, independentziaren aldeko olatu herritarra. Erabakitzeko eskubidearen alde, urrats erabakigarriak ematea, eta burujabetza prozesu baten alde, gaurdanik garatu beharreko eginkizuna dugu. Sozialismoaren eta feminismoaren gauzapenerako, independentzia ezinbesteko urratsa dugu. Espainiar eta Frantziar estatuen kateak hautsi ezean, ezinezkoa izango zaigu jendartea eraldaketan pausu erabakigarriak ematea. Independentzia soilik gauzagarria izango da baldin eta herri antolatu bat baldin badago bultzatzen. Izan ere, prozesu politikoaren nolakotasunak eragingo du prozesuaren norabidean. Horregatik, ezinbestekoa dugu eguneroko borroka Euskal Herria eraikitzea. Borrokaz borroka, gure auzo eta herriak eraldatzeari ekitea. Herri eta gazte mugimenduak parte hartzaile aktiboak izatea bermatu behar dugu. Prozesu politikoa, sozialismora eta feminismora hurbilduko gaituen, herri egitasmo baten alde garatu dadin. Katalunian egin bezala, desobedientziaz hausturaren aldeko apustuan berresten gara gazteok. Bizirik dagoen Euskal Herrian bizi nahi dugu. Inori, ez eseri baimenik eskatu gabe. Aske izateko. Animo eta ekin beraz. Gazteok independentziara.